Ni Ainara Azpiazu Aspi naiz. Eta nire ogibidea ilustratzaile izatea da. Ogibidea hau hartu nunean izan duzan jendiakin irudibidez komunikatzia. Soporte ezberdinak erabiltzeko aukera ikusi nun, bai liburuak, baita komikiak aldizkarietan eta holakoetan, kartelak ere bai, eta ja dimensio handitan muralak. Kale arte beka baten proposamena entzun udalak, eta aspaldi pixkat utzi ikusten un pareta honi buelta bat emateko ideia bururatu zitzaiten. Eta hementxe nao, ea zen muzgeatzean, tamaina pixkat hartu jo, eta hasieran dimensioak inda galduiten itzan. Baina, uste enkuadriak eta pixkat zehaztu itutela eta pixkanaka bai jo aurrea. Poliki, hegoaldiak ere batzutan ez du nahi bezinbeste lan iten uzten, baina bai joa. Ingurun detalle asko jongoia, egokitzen nahi naiz. Ze dimensio batzutan inun, letra kontutan hartu gabe, beste kolore gama batekin ere, baina momentuak esandakoa askotan tartia irikitzei jot, estruktura asko aldatu gabe. Eta, hemen dugu neska horren burua, pixkanaka forma hartzen jungoana. Eta, pixkanaka geho jun biharko naiz, detaile guzti joik osatzen. Eta baliteke kolore aldetik ere aldaketan bat izatea, baina orokorrian oinarria hoixe izangoa. Koloria sartzea azkarriten den gauza bada, azkenian olako dimensioetan rodiluakin lan itet eta azalera oso handik kubritzea ditut, istan batian, rodilo batekin. Eta ondo markatu behar da rodiluakin hasi aurretikan. Alde batetik oso politia da ere, bai. Murala dalako sorkuntza mota bat jendiakin zuzenean harremanean zaudena, eta momentun ikustezu sortzen izan horrek zer eragin daukan ikusten dunangan. Bai, jendia gehatzea eta batzuk esatea denetikan izatea. Gehiena postu iteia. Eta hau iten nahi dalako poxa hartzen duten sensazioa dakat nik. Beste batzuk, kuriosidadia dute, zeingo deten. Baina, orokorrian eskertua nao. Jendia pasatzen danean, generalian irriparrak ikuste ditut jendian aurpegin, eta hoi pozgarria da netzakore. Gero ikustet egunero, jabakit, herriko zein etortzean egunero kafi hartzea tiloseta, eta ze garaitan etortzea. Eta hori oso importantia da, jakilea. Balore batzun inguruan ere lanitzia gustatzen zait. Euskaldun izatea lotutakoak, kultura gutxiestuei lotutakoak, ekologia lotutakoak, feminismoa lotutakoak. Nere mezuak normalian olako gaiei lotutakoak izatea. Tamaina handiko, dimensio handitako emakume bada, pixka bat protagonismoa emakumea eman nahi nilolako. Generalian olako irudik ikusteianean gehienetan gizonezkoak izatea jostatzen aitzeianak. Eta, premio bat ikusten nun
Oain, zorionez gehozta neska pelotai gehiago do, baina premia ikusten nun, guk ere gure burua errepresentatua ikustiana olako formatu handitan edo garrantzia daukaten tokitan. Nik honekin bilatzen nun pixka bat, dinamismoa gorputzan formakin nahi nion eman, eta hiliak ere mugimendua sortzia. Bestela oso masa estatikoa izango zen da, nahi nun gorputzak mugimendua eukitzea orduan. Marrak edo nahiko malguak izatea nahi nun, horrek mugimendua sortzeko olako irudia handi jai. Ez nun nahi zurruna izatea. Marrazkilari gehienak ea, txikitan marrazten genuen personak eta sekula utzi ez diogunak. Eta txikitan asko gustatzen zitzaitena zen, edo zer gauza marraztu nezakela. Mila errealidade sortu nitzazkela sentitzen nun. Existitzen etzian gauzake, bai. Edo zer gauza imaginatu nezaken eta netzako erreala zen, arkatz bat baldin banakan. Eta horrek sekulako bizipoza, ez dakit nola esplikatu, ematezian oso sensazio ona. Mundua oso zabala zen sensazio bat, eta mugarik etzun sensazio bat, eta nahi nun guztia erreal papel batian baldin bazan ere, erreala izan zitekenan sensazioa, eta kriston hori haunditasun sensazioa ematezian, eta bizipoza, eta ez erren mugaik enun sensazio horrek nik uste asko harrapatzen nindula. Baina bai, nik uste sormenian nahitzen gehan gehienei olako askatasun sensazio bat emate igula sormenak beak, ez?